Espetxera bueltatzera behartu dio Auzitegi Nazionalak Joseba Arregi preso oinatiarrari. Auzitegi Nazionaleko espetxe-zaintzako epaileak baliogabetu egin du Eusko Jaurlaritzak emandako 3. gradua fiskaltzaren errekurtso baten ostean. Etxerateko batean azaldu duenez, 8 hilabeteko tramitazioa izan du helegiteak eta 2. gradura itzularazi dute Arregi. Arregik 76 urte ditu eta horietatik 31 espetxean igaro ditu. Kaixo guztioi eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 22 ditu gaur, asteartea da. Haserrea eta gaitzespena adierazi dute Etxerat eta Sare elkarteek Entzutegi Nazionalak Arregiren 3. gradua baliogabetu ostean. Presoak etxera itzultzeko bidea oztopatzen ari direla salatu dute kolektiboek. Presoen eskubideak urratzen ari direla gogorarazi dute gainera. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak onartutako 6 3. gradu baliogabetu ditu dagoeneko Ministerio Publikoak. Arregi izan da azkena, 76 urte dituela nabarmendu dute kolektiboek adineko presoa, hau da, eta 31 urte eman ditu espetxean. Zigorraren 3 laurdenak 2020 urtean gainditu zituen, Europak agindu zuenez, Estatu frantsesean betetako urteak espainolean kendu izan balizkiote. Aspaldi egongo zela kartzelan, kalean barkatu horixe da salatu duena Etxeratek. Egoera salatzeko agerraldea egin du gaur goizean ere Sarek. Kondenaren erdia bete duten euskal preso guztiak egokiak dira beraz, 3. gradua eskuratzeko, eta erdia askatasuna erdiesteko. Baina hala ere, behin eta berriz esaien ematen. Datuei dagokionez, 2022ko otsailetik gaur arte, fiskaltzak progresioaren aurka helegitea jarri ondoren, SS-ek 3. gradua atzera bota eta 2. gradura itzuli diren presoak eta SS-ek gradu progresioa onartu diren pertsonak sartuta, 32 preso dira. Eta joan den otsailaren 28tik Polonian preso eta inkomunikatuta dagoen Pablo González kazetaria bisitatu ahal izan du Oihana Goiriena bere bikoteak. Atzokoan, Euskal kazetariak 8 hilabete daramatza Polonian inkomunikatuta, baina atzo jaso zuen lehen bizita. Lehen bizita hori, abokatuak fiskaltzari behin eta berriz egindako ahaleginaren emaitza izan da. Eta soilik bai da baietz legearen inguruan mintzatu da Estatuko Fiskaltza Nagusia. Aipatu duenez, ez du nahi, bortxatzaile ere ezarritako zigor irmoak aldatzea, zigorra esparru penal berriarekin eman ahal bada. Fiskalek kondenaren berrikuspenei erantzun uniformea ematea espero dute, dekretuaren bitartez, eta fiskalek nahita ez bete beharko dute Ministerio Publikoaren dekretu hau. Hain zuzen ere, soilik bai da baietz legeaz eta Madrilgo aktualitate politikoaz hitz egingo dugu jarraian, Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariarekin. Eguerdion, Inigo. Eguerdion, Leire. Beno, arrabotsa sortu du azken egunotan soilik bai da baietz legeak, baina galdera nagusia izango litzatek ez. Auzia politikoa da, juridikoa da, zer esango zenuke?
Badirudi epaile batzuek auzia politiko egiten saiatzen ari direla, ez? Edo beste behin, hori, epaitegiak erabiltzea politika egiteko, ez? Eta hain zuzen ere, Irene Monteroren ministerioaren kontra jotzeko, ez? Ze badirudi soilik bai lege honen inguruan doktrina konkretu bat ezarri zela, batez ere Madrideko epaileen aldetik, hau erabiltzeko erasotzaile sexualei penak eta bar jeisteko, ez? Baina badirudi orain fiskaltza ari dela hori zuzentzen saiatzen, baina ez dakigu lortuko duen, ez? Izugarrizko iskanbila sortu zuen arazo bat izan zen hau aurreko astean, eta badirudi gobernua bideratzen saiatzen ari dela. Batez ere hori, fiskaltzak atzo hartutako erabaki horrekin, hain zuzen ere, doktrina zehatz bat ezartzearena, kondenak eta bar jeitsi ez daitezen, badirudi asuntoa bideratu daitekela. Ikusiko da, ze norabide hartzen duen egunotan. Beste kontu bat ere Madrilen, estatuko aurrekontu orokorrak izan ere aste erabakigarria da, ostegunean bozkatuko direlako ministroen kontseiluan. Euskal Herria Bilduk dagoeneko gaurkoan adierazi du, adostasun batera heldu direla, eta litekena dela babestuko dituela aurrekontu horiek. Eskerra Republikana falta da oraindik jakiteko babestuko dituena ala ez, baina ia ziurtzat jo daitezke aurrekontuak aurrera aterako direla? Bai, hori da, kongresuan onartuko dira datorren ostegunean, edo bozkatuko dira, eta badirudi gobernuak gehiengo nahiko sakona izango duela, nahiko sendoa izango duela, badirudi bai EAJak eta baita EH Bilduk ere, EH Bilduk oraintxe bertan, orain dela minutu batzuk argi utzi dute alde bozkatuko dutela, eta badirudi eskerraren botu hori gobernuak ere ontzat ematen duela, ez? Beraz, segurazki, beste behin aurrekontuak aterako dira 180 bozka ingururekin, eta nik uste dut honek adierazten duela, naiz eta igual historiako gobernu ahulena den parlamentuan, urtez urte, azkeneko 3 urteetan gobernuak lortu duela, ez, akordioetara iristea eta aurrekontuak aurrera ateratzea. Eta ez da behar izan prorrogarik, naiz eta hori komentatzen nuen ahuldura hori, ez. Eta badirudi aurten ere aurrera aterako dira, baina gogoratu beharra dago aurrera ateratzen baldin badira, beste behin gobernuak bere konpromezuak betea beharko dituela bere bazkideekin, ez? Eta hor mahai gainean daude etxe bizitza legea, mozal legearen erreforma, eta baita ere Kataluniarekin harremana daukaten asuntoak, ez? Bai, ostegunean bertan, aipatu dugu izango dela bozketa hori, baina beste bozketa batzuk ere izango dira diputatuen kongresuan, esaterako sedizio delituaren indargabetzea edo delituaren erreforma hori, ez? Arrabotsa ere sortu duena azken egunotan, zein izango litzateke honen guztiaren gakoa? Nik uste dut oraintxe komentatzen genuena, ez? Nik uste dut sedizio legearen erreforma horrek beste aurrera pauso bat ematen duela gobernuak bere bazkideekin lortu zituen konpromezuetan, eta batez ere Espainiako gobernuaren eta Kataluniako Generalitatearen arteko harremana sendotzeko beste pauso bat dela nik uste dut, ez? Egia da, datorren urtean, hain zuzen ere legegintzaldiko azkeneko urtean, ez dela hau izango eman beharko den azkeneko pausoa Kataluniarekiko harreman horretan, eta elkarrizketek eta pausoek aurrera jarraitu behar dutela, ez? Baina nik uste gakoa dela hori, ez? Beste aurrera pauso bat ematen dela Kataluniarekin harremana hobetzeko, edo behintzat Kataluniako administrazioarekin harremana hobetzeko. Eta bideratuta ere, beste bozketa bat, horixe da bankuen eta enpresen energetikoen gaineko zerga, horixe ere bozkatuko delako ostegunean, zer aurreikusi daiteke?
Beste behin hori ezkerreko bloke horrek gehiengoa daukala diputatuen kongresuan, naiz eta eskuinak eta batez ere PPek izugarrizko kanpaina abian jarri impostu hauen kontra ez, edo reforma fiskal honen kontra ez. Momentuz, Espainiako diputatuen kongresuan ezkerrak dauka erabakitzeko ahalbide hori eta horrelako neurriak aurrera ateratzeko ahalmena. Eskerrik asko Inigo Aduriz, gako guzti hauek beste behin gurean emateagatik hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Aurrekontuak izpide Madrilen, baina Euskal Autonomia Erkidegoan ere azken txanpan sartu direlako. Aurrekontuak negoziatzeko 3. bilera sorta egingo du gaurkoan Azpiazu sailburua eta lehenik eta behin Euskal Herria Bildurekin bilduko da, ondoren Elkarrekin Podemos IUko ordezkariekin ere, azkenik PP Ciudadanoseko ordezkariekin. Jaurlaritzak dio zabalik dagoela oraindik aurrekontuak onartzeko babesa handitzeko. Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduren bozeramaileak Jaurlaritzaren kontra eskaintza aztertzeko konpromisoa azaldu du, baina ezkor agertu da eta Elkarrekin Podemos IUk ohartarazi du osoko zuzenketatik gertuago dagoela, baina aurrekontuak aldatzeko amaiera arte negoziatzen saiatuko direla. Eta Bizkaiko metalgintzako sindikatuek eta FEBEN patronalak jarrerak gertutu dituzten arren akordiorik ez da atzoko bileraren ostean. Hurrengo asterako deituriko lanuzteak indarrean jarraituko dute, eta hurrengo bilerak ez du datarik, baina ez litzateko harritzekoa aste honetan bertan berriz ere elkartzea. Patronalak greba deialdia indargabetzeko eskatu du. Bizkaiko metalgintzako 5 eguneko greba deialdiak indarrean jarraitzen du. 18. bilera akordiorik gabe bukatu ostean. Oso urruti gelditzen da oraindik erosmen ahalmena metalgintzako langileentzat eta ezin dugu holakorik sinatu. Hortaz, datorren astean 5 greba egun ditugu deituta eta horretara goaz. Batzarrean jarrerak hurbildu ziren, baina ezen nahikoa izan lan hitzarmen berria adosteko. Izan ere, FEBEMek baztertu ditu sindikatuen ustez, baldintza atzerakoiak direnak. Hala ere, patronalak oraindik ez duela bermatu kapilaren araberako soldata igoera nabarmendu dute sindikatuek. Mantendu duen soldata proposamena mantendu zuen berdin, eta beste eskairei erantzunik emon gabe. Hala, naiz eta elementu atzerakoiak kendu, ez dituela aurrera pausoak mahai gainean jarri ohartarazi dute. Gauza bat da atzera pausoak kentzea, eta beste gauza bat da ez jartzea mahai gainean beste aurrera pausu batzuk beste eduki batzuetan. Esate baterako subrogazioa, lizentzietan, lanaldien, orduan guk beti esan duguna izan da, bilatzen dugunara akordio bat aurrera pausuekin. Atzera pauso batzuk kendu zituen, baina aurrera begira ez zegoen ezer hitzarmendu sinatzeko. LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen duten plataformak beste mugimendu bat egin zuen. Hau da, lanaldia murrizteko eskaera leundu zuen. Hala baina patronalak ez zuen begionez ikusi kapiaren araberako soldata eguneraketak mantentzerena. Beste data barik, gogoratu genion patronalari bere eskuetan dagoela, akordio batera heldu nahi badu eta edukia jartzen baditu mahai gainean, deitxoko. Elak bere aldetik beste eskaera bat egin du. FEBEMek azken aukera galdu zuela atzo, hurrengo gazteko grebak ekiditzeko. Hala, momentuz greba deialdiari eutzi diote eta ikusteke dago asteon bi aldeak berriro biltzen diren. Bestalde, enpresen gaikostu energetikoari aurre egiteko 20 milioiren laguntzak banatuko dituzte Nafarroan. Hain zuzen ere, gaurtik aurrera eskada ezakete laguntza Nafarroan jarduten duten enpresek. Nafarroako gobernuak aurkeztutako laguntza deialdiaren arabera, gehienez 1,5 milioi euro jasoalko ditu konpainia bakoitzak, eta zehaztutakoaren arabera, baldin eta otsaiaren batetik irailaren 30-era energiaren kostua iazko epe berekoa baino 2.000 euro garestiagoa izan bada, kostuaren 100% emango zaie enpresi. Laguntza jasoa izateko beharrezkoa izango da enpresek beren jarduera ekonomikoa Nafarroan egin izana iazko otsaiaren batetik. Deialdetik geldituko dira finantza erakundeak, baita energia elektrikoa eta gaza garraiatzen eta banatzen duten enpresak ere.
Eta energia berriztagarriei dagokienean Inigo Ansola Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusiak aurreikusi du Azazeta eta Labrazako parke eolikoak 2025ean martxan egongo direla. Labrazako udalbaltzak duela egun batzuk arbuiatu zuen proiektua, milaka urteko paisaia suntsitzeko proiektua dela azpimarratuta. Gaur-gaurko Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 4 parke eoliko daude martxan, eta beste 12 izapide administratiboan Statkraft Norvegiako enpresak jarri dituen beste 2 proiektuak aintzat hartu gabe. Arabaren kasuan, 9 eremutan eraikinei diren 13 proiektu eoliko daude mahai gainean, eta Eusko Jaurlaritzak uste du Azazetan eta Labrazan aurreikusitako parke eolikoak 2025ean egongo direla martxan. Hala adierazi du Inigo Ansola Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusiak. Hain justu Energiaren Euskal Erakundeak eta Iberdrolak osatzen duten aise-indar erakundeak epe laburren ingurumen inpaktuaren baimenak lortza espero du. Helburua 2024an obrekin hastea da, eta behin hasita 6 hilabetetara amaituta izango liratekeela adierazi du. Gogoratu behar da joan den azaroaren 10ean Labrazako administrazio batzarra parke eolikoaren aurka agertu zela, eta ohartarazi zuela industrializatu nahi den eremua lurzoru urbanizaezin gisa katalogatuta dagoela, bere balio naturalagatik babes bereziko eremuaren kategorian, baso balioagatik eta oiongo azaleko urak babesteko eremuagatik. Salatu zuten Labrazan autokontsumo energetikorako bidean teilatu batean eguzki plaka jarri asmo zutela, baina instalazio hori ukatu zitzaiela, eta aldiz enpresa bati baimena eman zaiola 8 aerosorgailu instalatzeko 30.000 etxe baino gehiagorako energia ekoizteko. Herrien bizitza eta demografia are gehiago baldintzatuko duen proiektua dela deitoratu dute. Araba Bizirik plataforma ere proiektu horien aurka agertu da, eta larunbat honetan mahai inguru bat egingo dute Gasteizen, berriztagarriak zein irizpideren arabera, erronkak eta erantzunak landa eremutik lelopean. Larunbat arratsaldean 200 metroko haize sorgailu batek zelako eragina izan dezakeen islatuko dute Gasteiz erdigunean Andre Maria Zuriaren plazan. Eta klima larrialdiari aurre egiteko COP27 Nazio Batuen erakundearen goi bilera amaitu da, eta ildo nagusitakoa izan da, adostasuna egon da azkenean, herrialdi garatuenek, gehien kutsatzen dutenek, zuzenean ordaindu beharko dietela inpaktuek jasaten dituzten herrialdei. Bero Satrustegi kazetariak emango dizkigu xehetasunak. Goi bilera klima aldaketen nazioarteko biltzarra izan da, Egiptoko Sharm el Sheikh hirian ospatu dena, eta testuinguru horretan behin eta berriro entzun dira galera eta kalteak hitzak. Herrialdeen arteko negoziazioek 2 fronte utzi nahi izan dituzte irekita, batetik berotegi efektuko gasak murriztea eta bestetik aldaketa klimatikoaren inpaktuari aurre egitea. Hauek oinarrian eskari nagusi bat eragin dute. Estatu aberatsenek, gehien kutsatzen dutenek alegia, zerga bat ordaintzea klima aldaketak eragindako kalteengatik. Inpaktua gehien sufritzen duten herrialdeek, herrialde pobretuek edo garabidean daudenek, puntu hau eztabaidan sartzea lortu zuten. Zeintzuk lirateke ordea, inpaktu edo kalte horiek? Uholdeak, lehorteak, suteak, urakanak, oinarrian aldaketa klimatikoa duten jazoerak. Horixe litzateke beraz COP27 goi bileran horren bestetan aipatu den galera eta kalteak kontzeptuaren esanahia. Galera ekonomikoak eta ez ekonomikoak, ondare kulturalarekin edo biodibertsitatearekin erlazionatutakoak nolabait ordaintzea. Bagaiarekin zuzenean lotura duen beste gai bat da estraktibismoa, hau da errekurtso naturalen esplotazio erraldoia, eta hain zuzen Hego Amerika da litio erreserbarik handienak dituen herrialdea. Dakitzunek bateriak eta teknologia sortzeko ezinbestekoa da litioa, zer espero daiteke hemendik aurrera, Bero? Boliviak, Argentinak, Txilek, Mexikok eta Peruk dute munduko litioaren 77%. Historiaia da errepikatzen ari da. Iparraldeko herriak aberasten ari dira, hegoaldeko herrietan dauden mineralen ustiatzeari esker. Kasu honetan bertara iristen diren enpresa gehienak, estatuatuarrak, kanadiarrak, australiarrak eta Hego Koreakoak dira. Egoera honek noski bertako ekosistemetan eta herritarren bizimoduetan inpaktu zuzena dauka. 10 urtetan 18 bider garestitu da litioa. Aldi berean gainera Latinoamerikako eskulana hain da merkea, bertatik erauztea aukera ezin hobea dela munduko interes kapitalistentzat.
Atzerriko enpresek halako mehatzeak sortzen dituzte herrialde hauetan litioa bezalako mineralak edo metalak ateratzeko. Hain toki ezezagunetara iristen dira non paisaian galtzen diren jarduera hauek, ia oharkabean. Oharkabean batzuentzako. Ordea, bertako komunitateek hainbat arazo salatu dituzte, hala nola lur emankorren lehortzea, erreka kutsadura, faunaren desagertzea eta bar luze bat. Gauza da gainera, airean eta zoruan izan dezakeen inpaktua oraindik ezezaguna dela. Beraz, praktika geroz eta ohikoagoa bihurtu ala, bertakoek pairatuko dituzen ondorioak bortitzagoak izanen dire. Herrialde batzuen eta besteen arteko arrakala geroz eta handiagoarekin heldu da, 8.000 milioiko biztanleen langa, hain zuzen ere herrialde batzuen zaharkitzearen aurrean, migrazioek izango duten eragina ere xehetu beharrekoa, hori bero satrustegik emango dizkigu azalpenak. Egoera zertxobait kokatzeko goazen argazki orokor bat irudikatzera. Europako biztanleria geroz eta zaharragoa den bitartean eta jaiotza tasak baxuak dituen bitartean, Afrikako hazkunde demografikoa dugu. Baliabide mugatuak dituen mundu baten txamponaren bi erendiak. Egoera honen aurrean fokua errentaren banaketan, migrazioetan eta krisi klimatikoen jarri du Nazio Batuen Biztanleria Fondoaren exekutibo den Natalia Kanemek. Naiz eta hazkundeak gorantzko joera izan, ez da uste bezain azkarra. Hala ere, hasieran aipaturiko bi errealitate oso azpimarragarri ditugu. Afrikako biztanleria gaztea eta Europako biztanleria geroz eta zaharragoa. Hori gehi, eriotza adinaren atzerapena osasun arloan eman diren aurrerapenengatik. Nazio Batuen erakundeak positibotzat jotzen du hazkunde hori, beti ere osasun zerbitzuak eta hezkuntza jomoa jartzen badira. Hala ere, esplotazio kolonialaren mamuak hortxe jarraitzen du, hazkunde demografikoa, hazkunde ekonomikoa baino azkarragoa denean, garapenean eragin negatiboa izanen lukeelako. Migrazioak aipatu ditugu, baina ez bakarrik nazioarteko edo kanpo migrazioak. Herrialdeetan ere emanen dira, landa eremutik hirietara. Horrek beste erronka bat suposatuko du. Nekazaritza esparruan berritzeak eman beharko dira eta aldi berean hiri eremutan bizi baldintza duinak bermatu beharko dira. Gaia beraz ez da bat ere erreza, 11 errealitate eta egoera hartu behar baitira aintzakotzat. Eta naiz eta kontinenteen argazkia egiten saiatu ezinezkoa da, ondorio orokorrak ateratzea. Hortxe dugu, Asia, adibidez. Kontinente jendetsuena da, baina demografia aldetik desberdintasun handienak dituena. Bai barne migrazioak, baita kanpo migrazioak ematen jarraituko dira beraz. Hazkunde demografikoagatik, egoera sozial, ekonomiko eta politikoengatik, eta baita aldaketa klimatikoak beharturiko leku aldatzeegatik. Gurera itzuliko gara kultura alorrean estreineko film batekin, Gabi, 8 urtetik 13 urtera izeneko pelikula ostiralean estreinatuko da Euskal Herriko zinema aretoetan. Zine Euskadiren zinema euskaraz ekimenaren eskutik iritziko da aretoetara. Gabi 8 urtetik 13 urtera izeneko filma azaroaren 25ean estreinatuko da. Izan ere, Gabi pelikula Zine Euskadiren zinema euskaraz ekimenaren eskutik iritziko da Euskal Herriko zinema aretoetara ostiraletik aurrera. Suedia eta Norvegian ekoiztutako filma 8 urtetik gorako haurrentzat zuzenduta dago. Gabik Gabi, baino ez du izan nahi. Nire izena Gabriel Jude Fletcher. Batzuetan ondo dago desberdina izatea. Batzuetan bai eta beste batzuetan ez. Baina ez da inerraza. Gabi ezberdin sentitzen da. 8 urte ditu eta orain arte gauzak argi eta garbi ezatea ez da inoiz izan arazoarentzat. Familia herri txiki batera bizitatzera joaten denean ordea eta nerabezaroa azaltzean gauzak aldatu egiten dira. Ondo geratzen zait? Bai, baina mutila ematen duzu. Eskolan mutilak bezalakoa naiz. Mutilen arropa jantzen dut. Orduan, mutila naiz?
Eta izen propio bat, gaurkoan ere, Pablo Milanés, kantautore kubatarra zendu delako bart. Minbiziak jota zendu da, 79 urterekin. Milanésen itzela luzea izan da, eta lehen bizi bere herrialdea, baina gero mundu osoan egin zen ezagun. Gainera, Kubarekin zuen nazioarteko elkartasunak batetik eta Estatu Batuen imperialismoaren aurka ezkerreko mugimenduetan zabaldutako jarrerak bestetik nolabaiteko ikono ere bilakatu zuen Milanés, baita Euskal Herrian ere. Horrekin. Atarte bat eta jarraian izango gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurean izango dugu Bea Azteber, naizen elkarteko bozeramailea, orain arte. Kaixo! Gaur Uharte ezagutuko dugu. Bazatozte? Guazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Hormairu diena, Uharten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uharten. Uharten, seguro! Uharteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uharte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uharte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uharteko inauteriak. Soligun lasai gaua, begietan paisailaua, jolaztu bi onbauta ezin dagin gure aurka. Esnatuta alboan zaitu jada, entzuten zure bihotzen taupada. Mila pentsamendu ezin dut laga, egoa izango da gure iparra. Hileak pasa ditugu lehenengo egunak izango balira. Ikusten zaituta urrun distantzi honetan gertura ezina. Burua eta bilbiraka, pentsamendu txarrak gaizki esaka. Momentu txarretan baita, beti alko da onena bezarka. Bilatu zure ardatza, egin zazu aurrerantza. Sobran dut nik balantza, mezutan ez zait falta. Zoramena dugu gure ardatza, beti kasita joan da gorantza. Nola urkitu zertan dugun antza, espada ikutu lorean arantza. Musikak elkartu gaitu, mikrofonotan orduak bizita. Kontzertuetan alaitu, bapatean egindako bizitak. Elkarri izan gara zaindu, elkartu gaitu bizitzak. Marka berria omen da, lagun artean ez bada ezin da. Lokartu oi gara biharkoaren menpe, ez gara gure bizitzaren jabe.
gaitasuna. Famatu izan nahian, noiz baita maituko da saldua. Pobreziaren baitan, orkestu nahi bizitzan lusua. Utzi nahi ez duzun hori, euki itazu bi begi. Gozatu eguna beti, ausartu egiten berri. Zure ametsak egibi urtzen dira. Horretan sinisten bada egin ezazutira. Bizkarra eman beharrean aurpegira begiratu. Inork ez gaitu salbatzen, bizitzekin bar dugu gidatu. Jendearen gezurrak entzun beharrean albokoak maitatu. Bide luzea eginda jada, etorkizuna zure eskutan daukazu. Zure eskutan daukazu, ezin zaitu inork aldatu. Ez zaitez naztu, maite duzun dena hartu da borroka ezazu. Mundu aldatu, legearen kontra behar gara batu. Bide luzea eginda, etorkizuna zure eskutan daukazu. Zure eskutan daukazu, ezin zaitu inork aldatu. Ez zaitez naztu, maite duzun dena hartu da borroka ezazu. Mundu aldatu, legearen kontra behar gara batu. Bide luzea eginda, etorkizuna zure eskutan daukazu. Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurean daukagu Bea Zeber, nahizen adingabe transexualen familien elkarteko bozeramailea da bera, eguerdion. Eguerdion. Bueno, Madrilgo trans legea onartzeko atzerapenak egon badaude, nolabait politikoki adostasun falta badagoelako, nola ari zarete bizitzen prozesu guzti hau? Bueno, lehendabizi, harridura, ze alde batetik trans legea deitzen zaio, ez da trans lege bat, gobernu akordioan adostu bazen ere bi lege egongo zirela, LGTBI lege bat eta trans lege bat, hau esen bete, hau da, lehendabizi jakin behar dena, gobernu akordio hori ez zela bete, eta trans legearen proiektua bertan bera geratu zen, eta hasieratik LGTBI lege horretan sartu ziren transexualitateari buruzko puntu gutxi batzuk. Ni egon nintzen ministerioarekin, Irene Monteroren ministerioarekin lanean egon zan mai horretan, egin genuen zirriborro bat 53 foliotakoa, translege hori aurrera ateratzeko, eta gero, bertan bera geratu zen proiektu hori, eta hortik 3 folio hartu ziren, eta LGTBI legean sartu. Beraz, lehendabizi, harriduraz, zelan, translegea gora, translegea bera, ze aldaketak ekarriko dituen, eta egia esan, oso gauza gutxi aurreikusten dira, gauza gehienak baztertu egin ziren, eta LGTBI lege horretan sartu diren puntu bakarrak teari bereziki dagozkionak dira alde batetik kirolaen arloko zeozer oso gainekoa, eta erregistroari buruzkoa. Beraz, gaur egongo 2007ko erregistroaren legea modifikatuz lortu zen printzipioz jarri dana hormai gainean, beraz, ez da ere kriston aldaketa sakona, ez? Dena den lege berri honek ere ekarriko lukeena da eraldaketa terapien debekua, orain arte ere egin direnak, pertsonen sexu orientazioa, sexu identitatea edota genero adierazpena aldatzeko terapia horiek, orain arte egindakoak aipatu bezala, zer suposatzen du aldaketa honek? Bai, esan bezala hori dira, orokorrean LGTBI sigla guztiei dagozkien neurriak, zigorrak ez dakiz eta gorroto delituen arautzea eta hori dana, eta hor barruan adibidez terapia horien debekua. Aldez aurretik ere ez dira onartuak izan nolabait, eta pentsatzen dugu Ego Ameriketik datorren zenbait erlijioen edapena dela eta hori ere edatzen ari zela. Lehen atzera egindakoa aurrera doala, ez? Nolabaiteko joera horretan, emoten ari den joera horretan, evangelistak edo erlijio horietatik
ondoritzen horren edapenaren ondorioz, ez? Orduan ondo daoela arautzea, ondo daoela beti araudi bat eukitea horrelako gehiagikeriak gerta ez daitezen, baina beti esaten duguna da horrez gain edo paraleloan heziketa behar dela. Orduan, beste lege batzuekin ikusi dugun bezala alderdi punitiboa ez dela nahikoa, eta heziketa behar dela. Orduan, hor azkenean beste urrats bat falta dela, eta lan gehiago egin behar dela sexu heziketan eta orokorrean. Adingabeen kasuan, zer planteatzen du lege honek? Aurrera pausuren bat ekartzen du? Ez, atzera pausua dakar, gure kasuan behintzat, kontuan izan behar dugu, guk lan egiten dugun esparruan, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan guk baditugula gure legeak. Eta gure legeek arautzen dute hezkuntza arloa, gizarte arloa eta osasun arloa. Guk baditugu eskuduntzak arlo horietan. Madrilen menpe geratzen zaiguna, arautu gabe geratzen da, baina adingabekoei dagokienez Madrilen menpe erregistroa baina ez da geratzen. Pentsa, gaur egun adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan badago dekretu bat 2015 edo 2016tik baimentzen duena izena eta sexuaren aipamena aldatzea 4 urtetik aurrera. Eskuduntzak ditugun arlo guztietan, beraz, gure aurrek badituzte datu guztiak aldatuta eskoletako zerrendan, osakidetzako txartelan, kiroldegiko karnetan, leku guztietan. Eta ze gertatzen da? 14 urtekin derrigorrezkoa denez, agiria ateratzea, adin horretara iritsita, badagoela 2019ko uztailetik Auzitegi Konstituzionalaren sententzia bat esaten duena, 2007ko lehen aipatu da erregistroaren legea konstituzioaren aurkakoa dela, adin txikikoak kanpoan uzten dituelako. Orduan, sententzia horretan ezartzen dira bi irizpide subjektiboak noski, direla, transexualitate egoera iraunkorra eta heldutasun nahikoa. Ze gertatzen da, honek jurisprudentzia sartzen duela eta geratzen da pixka bat epaileen esku interpretazioa. Gure kasuan, Nafarroan izena eta sexu aipamenaren aldaketa baiezkoa moten nahi dira 4 urtetik aurrera. Orduan, erregistroan ere aldatzen ari gara. Euskal Autonomia Erkidegoan gutxi gora bera 11 urtetik aurrera. Lege hau aurrera ateratzen bada, oraintze bertan dagoen moduan 12 urtetik aurrera izango zen eta prozesu judizial baten ondoren, edo 14 urtetik aurrera, beraz, atzera pausua izango litzateke. Baina ere gehiago, PSOEk aurkeztu duen emendakina aurrera ateratzen bada 16 urtekin izango da. Eta hor ez da egongo interpretaziorako lekurik. Orduan, bai ala bai itxaron barko dugu. Orduan, gaur egun, Iruñako ume batek 4-5 urtekin aldatzen du bere erregistroan, bere jaiotze zera, eta itxaron barko luke 16 arte. Orduan, gaur egun dagoen moduan, guretzako, gure esparruan eta adintzakikoi dagokienez, atzera pausu handia izango litzateke. Ze gertatzen da, guk ere elkartasunagatik, legeak ez dituzten eskualdekin, nolabait elkartasunagatik, nahiko genuke eurek be araudi bat eukitea. Edo 18 urtetik gorakoek aurkeztu behar ez izatea txosten medikurik, edo tratamendurik bai ala bai hartu behar ez izatea. Baina gure arloan atzera pausua izango litzateke. Horixe da zuen kezka nagusinetako lege honi begira? Bai, noski. Alde batetik badagoela lege honek sortu duen iskanbilak atea zabaldu dizkiela gezur askori, ez? Orduan, batean hasia asmatzen legeak ze suposatuko duen, eta zer den, eta hau eta bestea, eta harriduraz jaso dugu zelan, zenbait komunikabide ahotsa eman dizkien, ez? Nolabait adierazpen askatasunaren izenean, baina deigarria da, ze adierazpen askatasunaren izenean inoiz ez ditugu ikusi komunikabide horietan, ez dakit, homoseksualitatearen aurkako iritziak, ez dakit, arrazakeriaren aldeko iritziak, baina kasu honetan bai, ez? Orduan, alde batetik, zez jakintasun handia dagoen, horrelako gezurrak hainbeste leku topatzeko, eta beste alde batetik, sortu den iskanbila, kontuan izan da hori guztia araututa dakagula, eskuduntzak ditugula.
Eta erregistroan izen aldatzea garrantzitsua da noski batez ere, nagusi itxuagoa dienean. Azken finean azalpenak eman behar dituzu zure dokumentazioa aurkezten duzunean. Baina dokumentazioa aldatzea, ala ez aldatzeak, ez du egingo pertsona bat izatea bera dena, ala ez, ez? Hau da, aurra hauek edo gazte hauek bizi dira, diren bezala, daukaten izenarekin, eta euren identitatearen arabera, nahiz eta karnetan beste gauza bat jarri, eta Euskaldunok ondo dakigu horretaz, ez? Orduan, zelako iskanbila sortu den, ez? Nolabait, izen aldatzen badiegu, edo sexua aipamen aldatzen badiegu, ez dakit mundua eroriko da, ez? Ez jakintasuna dagoen atzetik. Arau ez ari garela, Euskal Autonomia Erkidegoan ere ontzen ari da, horrelako lege bat, zein norabidetan doa? Badakagu 2012tik lege bat, bere garaian aitzindaria izan zena, baina zaharkitua geratu dena. Orduan aurrera atera genuen 2017an Nafarrokoa, oso lege ona izan dena, horren gainean gero garatu direla Errioxakoa, edo Kanarietan ere gauza bera egin dute zeukatena berriztu, orduan Nafarroaren hildotik gauza bera egin genuen eta hemengoa berritu, ez? Arazoa izan da, Nafarroan oso ondo egin izan dela lan elkarte guztien artean eta adostasunak eta oso giro honean eta aurrera atera dira gauzak adostuz, hemen ez da inerreza izan. Eta hortzea, baina bagenekien eta hola izan da, estatuko iskanbilak kalte egingo ziola. Lege honen moldaketa nolabait 2019an egon barzan onartuta. Baina, kontu politikoak zirela eta estatukoa hor zegoela eta itxarotea hobe esala pentsatu zuten eta, pixka bat, baretuko zelakoan eta alderantziz izan da, ez? Areagotu egin da iskanbila, orduan horrek oztopatzen du. Zein aldaketak harri beharko luke? Batez ere, oinarri bat jarri, benetan, naiz eta legea oraindik onartuta ez egon, garatzen ari diren zenbait aldaketentzako, adibidez hezkuntza protokoloa berritu, osasun arreta berritu, nolabait despatologizazioaren bidean, psikiatria kendu eta beste arreta mota bat emon, Nafarroan egindan bezala, horrelako, praktikan horrelako urratsak emotea bereziki, eskoletan adibidez irakasleek formazioa jasotzea kasuak euki ala ez euki, gaur egun hori da daukagun arazo handi bat, eskoletan kasuak agertzen dira eta irakasleek ezatu dute ez daukatela formaziorik, ez dakitela zelan aurre egin eta bapatean aurkitzen dira egoerarekin, orduan aldez aurretik jakin barko zan, baina aldez aurretik jakin barko zan irakasleen partetik baita adintzikikoekin lan egiten duten profesional guztien aldetik kontutan izan behar dugu errealitatea hau ez dela ikasten ez psikologia karreran, ez magisteritza karreran, ez da medikuntzan ere. Orduan ez jakintasun horri mugak jartzeko ere, pixka bat nolabait edukietan hezkuntza kurrikulunetan sartzen joan barko zan, ez? Naizen aipatu dugu adingabe transexualen familiekin lan egiten duen elkartea da, hezkuntza alorra aipatu duzu esaterako, zenolako egoerak bizi behar dituzte adingabe transexualek beraien egunerokotasunean, ikastoletan edo eskoletan, medikoarengana joaterakoan, zenolako egoerak topatzen dituzte? Begira, errealitate oso anitzak bizi ditugu. Izan daitezke, imaginatu, 4-5 urtekin adierazi eta entzun eta onartuak izan diren aurren kasuak, bapatean familian babesa, inguruan babesa, eta errastasunak dokumentazioa aldatzeko eta dana egiteko, eta beste aur guztia bezala hasten nahi direnak. Eta alako kasu, zorionez, alako kasu gero eta gehiago ditugu. Eta beste muturrean, eukiditzakegu, etxean onarpenik ez dituztenak, bulina jasotzen dituztenak, arazo pilo dituzten gaztea bereziki, ez? Orduan, bi muturroien artean denetarik dago. Ona igo baino lehen, justu ikastetxe batetik jaso dei bat, esan ez zelan aur bat dakaten eta PT-ari edo orientatzaileari esan dio neska dela, eurek zenbait seinale ikusten zituzten eta gurasoak ez daudela prest onartzeko, orduan eskolak ezin du ezer egin. Hori ere, egungo protokoloa
nolabait egokituz lortuko genuke hor ere esku hartze bat egotea eta nolabait bitartekaritza lan bat egitea edo gizarte zerbitzuetatik edo dena delakoa pixka bat ulertarazteko identitatearen ukapenak garapen psikologiko eta sozialean kalte oso larriak ekar ditzakela, orduan tratu txar mota bat dela. Horrelako egoerekin topatzen dira ikastetxetan eta ez dakite zer egin dezaketen, zer ez, zela lagundu oso mugatuak daude, egia da, baina ez jakintasunak gainera, oztopoak jartzen dizki, naiz eta beste batzuetan adibidez, familia ere eskutik joan, baina pentsa behar dugu familiak ere ez dakiela. Askotan familiek ez dakite ez da eskubideak dituzten, eta emoten du izen aldaketa bat eskatzea eskolan mesede bat eskatzea dela, eta eskubide bat da. Orduan, ez dauenez, ezagutzarik gaiaren inguruan horrek ekartzen dizkigu oztopo asko. Eta bereziki ikusten duguna da orain nolabait Europa osoan edo ez dakit mundu mailan esatea, baina eskuinera emoten ari dan joera hau dela eta gazteen artean ere ikusi da matxismo egoera batzuk. Ez dut esango zabaldu direni, baina bai agertu direla eta gauza bera gertatzen da transfobiarekin, batean, sortzen dira horrelako taldetxoak, nolabait irainarekin edo bulinarekin edo gora datozenak, baita komunikabideen bitartez zabaldu diren gezurra hauei esker egalak eman zaizkielako, hori hor egonda beti eta nolabait baimendu zaie, orduan horrelako egoerak gero eta gehiago ikusten ditugu. Aipatu duzu ere batzuetan gurasoak direla errealitatea onartzen ez dutenak, oso gogorra izan behar du hori ume batentzat, haur batentzat, nola lan egiten da kasu horietan? Gurasoek ez badut entzun nahi, guk ezin dugu zer egin. Azken finean gu guraso elkarte bat gara. Orduan, hasieran sortu ginenean, saiatzen ginen, norbaitek eskola batetik edo gaztetxo batek eskatzen zigunean, mesedez nire gurasoekin hitz egin, hurbiltzen ikusi dugu norbaitek entzun nahi ez duenean ezin dela ezer egin. Orduan, ez baldin badatoz gure gana, nolabait aholku bila, guk ezin dugu lanik egin. Are gehiago, legez kontrakoa da guk adintzikikoekin esku hartzerik egitea, ezin dugu ezer egin. Orduan hor, babes falta ikaragarria dago gizartearen aldetik, eta horregatik ezaten nuen gizarte zerbitzuetan ere prestakuntza behar dela, profesional hauek prestatu behar dira, baina topatzen dugu askotan, ideologia dala eta horren kontra daudela ez dute sinesten, eta laguntza ezkezoaz eta azkenean okerragoa da, orduan asko falta da alde horretatik, informazio asko zabaldu behar da, hezkuntza falta da. Askotan agian alde batera uzten da eskubide bat ez ari garela? Bai, ez bakarrik eskubide bat, baizik eta errealitate bat dela. Errealitate bat dela nahiz eta gu ezin ikusi, hor dago, beti egon da, historikoki, kultura guztietan, gara historiko guztietan, eta beti egongo da. Orduan, naiz eta guk ukatu, hor dago, eta hor egongo da. Gure teoriarekin bat, ez baldin badator errealitatea, ezin dugu errealitatea aldatu, gure teoria aldatu beharko dugu, baina batzuetan itxutu egiten gara, eta nolabait jarraitzen dute adierazpen oso oinarririk gabekoak egiten, ez dakit, gurasoek bultzatzen dutela, gero errealitatean ikusten duzuna da, guraso jarri ditugula oztopo gehienak, inork ez duelako onartu nahi, eta gu akonpainatu beti ukatu izan dugu lehenengo, beti, denek. Orduan, ikusten duzu errealitate hori ez dela, edo batez ere asko zabaltzen nahi dena da identitatearen kontu bat, transexualitatearen errealitatea nahaztea arauaren kontra doazen genero adierazpenekin, bi errealitate horiek nahaztea, eta ez daukate zer ikusirik. Gupa ditugu gainera errealitate hori biak ustartzen dituztenak, adibidez, bulbadu mutiko bat, soinekoak ustoko dituenak, baina mutila dena, bera badaki mutila dela eta hola adierazten du, baina panpinak eta soinekoak ustoko ditu, Hau da, ez dira gauza bera, batzuetan, egia da, adieraziko dituzten estereotipoak hartuko dituztela euren burua ikusgarri egiteko, eta orduan, pixka bat markatu egiten direla estereotipo horiek, baina gauza bat da adierazpena, beste gauza da identitatea, eta nolabait ez jakintzak
ez jakiteak bultzatzen gaitu gezurroiek sinestera, ez? Feminismoa ere zatikatzen duen gaia dela esan daiteke, bada dioenik emakumeak ezabatu nahi dituela mugimenduak. Zer esango zenuke? Bueno, nik uste dute historian zehar beti egon direla horrelako mugimenduak, ez? Hasiera batean bakarrik emakume zuriei zegokien eta klase zehatz batekoei zegozkien eskubideak, gero garai batean ere nolabait lesbianak baztertu nahi izan zituzten. Bueno, hau nik nuke esango feminismoa denik, ze feminismoaren oinarrian ez dago inor baztertzea, esango nuke, bueno, nolabait nazismo mota bat dela, oinarririk gabeko zeozer, ze emakume transexualak beti egon dira hor, gaina beti egon dira feminismoan, eta orain arte inor ez da desagertu, ez? Erregistroan datu bat aldatzeak ez du egingo emakume batek bizitzea ala ez bizidan bezala. Hau da, bere karnetean ez du jarriko, baina bera biziko da berdin biziden bezala, ez? Honelako legeak onartu izan dira, adibidez Argentinan duela 10 urte, baina, bueno, 20 piku estatu edo nazioetan onartuak izan dira, eta ez da zer gertatu. Orduan, begiratzea besterik ez dugu, ez? Beste leku batzuetan gertatu da, ez. Are gehiago, erkidego, 13 erkidegotan dago autodeterminazio eskubidea onartuta legetan. Besteak beste, Hego Euskal Herri, hau da, Nafarroko erkidegoan eta Euskal Autonomia erkidegoa. Autodeterminazioa onartuta dago, ez da inor desagertu. Nolabait, ze aldaketa ekarriko luke dokumentazio aldatu ahal izatea estatu mailan. Zero, ze badaude aldatzen, gainera, berez, orduan, zertan dago hori oinarrituta? Errealitatean ez bada gertatu horrelako baldintzak emon direnean, zer gertatuko zan ezberdin, ez? Adingabeekin egiten duzuelan, baina azterakoan ere badira oztopoak, hala diote datuek, esaterako langabezia tasa oso altua da, pertsona transexualen artean, baina batez ere emakume transexualen artean, ez? Zeren isla da hori? Bueno, guk zorionez ikusten dugu oraintxe bertan une historiko oso garrantzitsu batean gaude, lehendabiziko belaunaldia da, pertsona transexualen lehendabiziko belaunaldia txikitatik benetan den bezala bizitzeko aukera dokana. Eta orduan, buelta emoten ari zaio joera horri, gaur egun gure gazteak badaude ikasketak aurrera ateratzen, lana topatzen, pixka bat pertsona transexualen beste belaunaldi batzuek izan ez dituzten aukerak badituzte, babes hori eukidutelako inguruan eta legeak badituztelako eta gizartearen babesa bebai, eta buelta moten ari zaio zoritzarrez, orain arte beste belaunaldi batzuak ezin izan dute ikasi, askotan etxetik bota izan dituzte, marginalizazio hori jaso izan dute kolektibo vulnerable bezala, zenbait neurri behar dituzte, aurrera atera izateko, baina ikusten duguna beste alde batetik da, batez ere emakumeei dagokie. Eta guk ere ikusten ditugu aurrera doazen enean, gero eta oztopo gehiago dituztela gure neska eta emakumeak mutiko eta gizonen aldean, nolabait patriarkatua hor dagoela. Eta hori ikusten dugu adibidez, gure neskek dituzten beldurretan ligatzerakoan. Eta gure mutilek ez dituzte, eta nolabait batzuetan euren gorputza vaginoplastia bat egitera bultzatuko dituena, naiz eta euren gorputzaekin arazorik ez izan, baina beldur horrekin ezin dutelako bizi, edo ligatxoerakoan arriskuak hartzen dituztelako. Orduan, hor ere, ni kriston pena ematen dit, zelan gizarte patriarkalak bultzatzen dituen zenbait neurri hartzera ezinezkoa dalako horrela bizitzea, orduan, zenbat daukagon aldatzeko, eta gaina oso polita da eurei entzutea, ze transituak emoten direnean, nagusitsuagoak direnean, bizi ahal izan dute, modu batean ikusiak edo irakurriak izan da, eta gero aldaketa egiten dute, eta zelan sumatzen duten gizartearen begirada, zezberdina den neska edo mutil bat ikusten denean, Orduan, horrek ere hausnarketarako bidea ematen digu.
Translega epatu dugu hasieran, ez? Madrilen atzera pausoak dituen hori, arrabatsa sortu duena, eztabaida publikoan bete-betean sartu dena, testuinguru hori, dena den izana, nola ikusten duzue gai aurrera pausoak baiezkortasunerako tartea daukazue, eta bestalde ere lege hori ez atzera ez aurrera egiteko beldur zarete? Bai, seguruenik bertan bera geratuko da, ez dakit nik uste dute. Nire kasuan esango nuke, hobe, izan dut, gaur egun dagoen bezala kontuan izan da, horrela aterako bada, nik sentitzen dut 18 urtetik aurrera dituzten pertsonentza, baina guretzako atzera pauso ikaragarria izango litzateke eta horrela behintzat, ni nahiago nuke aurrera esateratzea, ez? Lehendabizi, moztu zizkigutelako artikulu guztiak, kanpoan geratu ziren gauza gehienak, eta erregistroari dagokiona baino zuten sartu, eta orain hori ere mutilatu egingo dute, orduan, hainbeste zalaparta gero esertarako bez, bai, atzera pausoa izango litzateke pertsonal duentzat, ze oraindik ere aurkeztu beharko zuten txosten psikiatriko bat osasun mundu erakundeak existitzen ez dela esan duen gaixotasun baten agiria, eta beste alde batetik bai ala bai behartzen duelako jendea hormonatzera. 2 urtez gutxienez dokumentazioa aldatu alizateko, eta hori argi eta garbi giza eskubideen aurkakoa da, ez? Orduan, hori gaur egun 2012 urtean oraindik indarrean egotea, iruditzen zait, guztiz anakronikoa. Orduan, asko sentituko nuke alde horretatik, baina ezin duguna arautu edo ezin duguna onartu da gaur egun txikitatik lortzen diren aurrera pauso horiek izena eta sexu aipamena aldatu alizatea euren dokumentazioan, bapatean legez atzeratu behar izatea 16 urtera arte, ez? Hori guretzako onartezina izango litzateke. Bea Zeber, naizen elkarteko bozera maila, eskerrik asko gaurkoan, Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko gaurkoan gurean izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte. Pasata zaurtera bidea
Eta egunero bezala solasaldiari ekingo diogu. Horretarako gaurkoan gurekin ditugu, alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Landare gurean, eguerdion. Eguerdion, bai. Beno, espetxe politikari buruz hitz egiten hasi behar gara, izan ere dakizuenez Espainiako Auzitegi Nazionalak Joseba Arregi presoari 3. gradua baliogabetu diolako, 76 urte dituen presoa, eta 30 urte baino gehiago eman dituena espetxean, hori zen nabarmentzekoa, ikusiko dugu informazioa eta jarraian itzuriko gara komentatzera. Baina eta berriro ikusten ari gara nola Eusko Jaurlaritzak eta espetxe-zaintzak emandako erabakiaren aurrean jartzen den Auzitegi Nazionala, 3. gradu horiek baliogabetuta, baina oraingo honetan are zailagoa edo are komentatzeko ere nabarmentzekoa ez, Arregi duen adina eta zenbat urte eman dituen espetxean, ezta, Carmelo? Bai, lehenengo zehaztapena da. Bai, Auzitegi Nazionalak, Audientzia Nazional deituak egin du modu formalean, baina benetan horren bultzatzailea gobernua bera da, ez da? Fiskalak hartutako erabakia da. Eta ez da erabaki isolatua, badago kanpaina bat fiskaltzaren eta Auzitegi Nazionalen aldetik, preso politikoak berriro ere gartzelaratzeko. Eta esan behar da gainera, hori egiten dutela arau guztien kontra. Badira 100 preso inguru, preso politikoak, 3. gradua lortzeko baldintzak bete dituztenak. Adibidez, esan behar da, Joseba Arregik 30 urte egin ditula gartzelan, ez da edo zer, ez da 30 urte. Eta 3. gradua eman zitzaion, hain justu ere, baldintza guztia bete zituelako otsailean. Eta orain Madriletik, agindu hau ailegatzen da lehenengo fiskaltzatik, hau da gobernutik, eta Auzitegi Nazionaleko epaile oso ezagun bate, Jose Luis de Castro, horretan urte asko darabana, halako jarrerak izaten euskal preso politikoen kontra, hartu du erabakia. Behin da berriro, lau halako kasu dira azken hilabetean, eta badirudi beste 10 ere prestatuta dauzkatela, ez? Bueno, nik uste dut beste eskandalo badela, baina iragarri genuen, gogoratuko duzue, traspasoa eman zenean, gartzelen traspaso hori zela bakarrik eraikuntzena eta gero funtzionariena, baina ez erabakiena, ez da, erabakia Madrien gordetzen dira, da ikusten dugu Madrien jarraitzen dutela jarrera berdinean. Mendekua batetik eta bestetik zigorra, ez da, zigorra jarraitu lege muga baino urrunago eramanez. Jadanik askatasun bidean egon behar ziren preso hauek, berriro ere gartzelara itzulita gainera, kasu honetan 76 urterekin bereziki kupidagabea eta gizatasunik gabeko neurri bada, ez da, oinatiarrari aplikatzen zaiona, Joseba Arregiri. Maialen, zer nabarmenduko zenuke behin eta berriro ez, ia sistematikoki ikusten ari garen mekanismo honetaz? Bai, Carmelok esan dago moduan, 4. kasua izan da, preso bat bere, naiz eta 3. gradua eukitzea eta gero 3. bueltatzea, hori da 4. aldia izan da, eta fiskalak eta epaiak argudatzen dagoena edo leporatzen diena, da ez damutzea edo frogarik ez egotia bere damua existitu dana, eta biktimei ez dielako barkamenik eskatu ez, eta hori Arregiren kasuan ez da egia.
ze idatzi eta utzi esauen, violentziatik aldendu zela, gero bai 2018an eskutitz bat idatzi zien bere biktimei, markamena eskatuz eta biktima onartuz. Eta bere mina onartuz barkatu. Bai konprometitu eginda, biktimei indemnizazio ekonomiko bat ematera, hortaz, nire ustez pailearen eta fiskalaren argudioak aitzakiak dira, kasu honetan, eskatzen duten guztia, naiz eta halako izan, bete dau. Bai, gainera kasu honetan, gertatzen dira halako elementu batzuk, oraindik ere eskandalua dimensio handiagokoa egiten dutenak. Pentsa zazu gauza bat hau, jakin dugu, eta hau genekien momentu berean, jakin dugu ere, García Damborenea galeko arduradun handi bati ez da, galen implikatua eta zigortua horregatik, gartzela zigorrera, baina inoiz gartzela ikutu ez duena, une honetan oraindik orain, urte asko pasa ondoren, soldata berezi bat ordaintzen zaiola kongresutik, Madrileko kongresutik. Orduan, ikusi zelako desproporzioa, zelako kirtenkeria eta zelako benetan justizia izan behar denean berdintasuna ezer baino lehen berdintxua guztiontzat, Estatu Espainiarrak aplikatzen du gerra justizia bat, euskaldunontzako eta batez ere preso politikoentzako zigorra, eta bere bandoan dauden eta estatu krimenak egin dituzten hiltzaileentzako, García Damborenea kasu, meritu berezi konsideratu eta soldata extra bat ordaintzen zaio bizitza guztirako. Hau benetan honek ez dauka inolako zentzurik. Salbu, hori, gerra justizia bat aplikatzea euskaldunon kontra. Beste preso bat ere, izan behar dugu gogoan, horixe da Pablo González, euskal kazetaria, dakizunez otsaiaren amaieratik dagoela Poloniako kartzelan, espetxean, inkomunikatuta, behineko espetxealdian, baina dagoeneko 8 hilabete luzatu dena, eta are gehiago luzatuko dena aurreikusi daitekeena, inongo frogari gabe gainera, baina albistea da atzokoan Oihana Goiriena bere bikotearekin bat egitea, lehen bilera izatea lortu zuela, ikusiko dugu. Honek behintzat esperantza txiki bat ere piztu du, ezta, prozesuan, nola ikusten duzue? Hori izan dago, Janak, inkomunikazioaren ate edo arrakala bat zabaltzen dela. Pablo ondo dago, eskerrak ondo dagoela animokoki eta psikologikoki, baina oso zaila da ondo egotia egoera horretan. Kartzelaturi dago, ez digite eman ez da arrazoirik, zezebez bere familia ez dago ikusi, ez da izen bat hilabetetan, eta niretako oso gutxiari dira egiten gobernutik, bera ateratzeko ez dakigu zenbat denbora egongo dan barruan, eta trato inhumano bat jasotzen, ez egin barik. Bai, begira, da hemen ere apuntatu behar da, Polonian dago, egia da, baina Espainiar estatua atzeti dabil, eta Espainiako inteligentzia zerbitzua deitzen den hori, eta polizia Espainiarra dabil eta ibili da kasu honen atzetik, ez da, hori batetik. Bestetik, entzun dut, Oihana Goiriena gaur goizean, irratian zuzenean hitz egiten eta balako zirrera eta emozio puntu bat zeukan, baina esan du argi eta garbi, lortu duela lehenengo bizitea, 8 hilabete pasa ondoren, abokatuei esker, da nortzu ira abokatuak, bestea beste Gonzalo Boye. Gonzalo Boye da Pabloren abokatua, baita ere Puigdemonen abokatua, da une honetan dauka jasan beharra Estatu Espainiarrak akusazio faltzu bat ipini duela bere kontra,
eta gainera datua dira, harrigarria ze akusazio faltzu horren oinarrian dago Gartzelan zegoen preso arrunt hiltzaile bat, eta libre utzi dute baldintza horrekin boien kontrako akusazio faltzuak ipintzea. Ordan prebarikazio kasu eskandaluzkoa dago kasu horretan, eta ordan gauzak ari dira argitzen arlo guztietan, ezta? Hemen ere Estatu Espainiarra prebarikazioa, epaileak, zerbitzu sekretoak implikaturik, Pablo Gonzalezen kontra eta bere abokatu den Gonzalo Goyeren kontra, ezta? Horrela funtzionatzen du Espainiar Estatuak. Nik uste doia eskandaloa maila handikoa dela eta nazioartean ere bai, ezta? Ni benetan posten ez Pablo González Gartzelan egon behar ez duen kazetari bat eta bere emaztea gure herri inguruko auzokoa da gainera, ereino bizi dira, oianaren gatik, baina uste dut hemen fondoko arazoak benetan aztertu behar ditugula eta kontuan hartu, ezta? Nola ari diren funtzionatzen Polonia edota Espainia bezalako estatuak. Eta horren guztiaren aurrean ez da zenolako babesa, horixe ere eskertu duena, aipatu du Oianago hirienak ez, Pablo Gonzálezek eskertu duela Euskal gizartearen babesa, Euskal kazetaritzaren aldetik emandako babesa ere ez, hainbat eta hainbat kazetari elkartek ere eskatu duelako bere askatasuna. Bai, hori da, gainera sari bat jaso zagoen ez, baina nire ustez babes hori berandu heldu zen. Ni kazetari moduan hausnarketa bat egiten dut eta egia da hasieran bere hitzak zienla sinistu edo bere realitatea ez dakit bi pasaporte zituelako, edo ez dakit Rusiarko familia zuelako, kolokan jarri zuten, ez? Eta hori, oso, ezin da, ez da bidezkoa, ez? Niretako babesa oso ondo dau, baina gehiago behar da. Eta hori gehiago behar da, Espainiako gobernua benetan konturatzeko akats bat egin dagoela, ez? Eta Pablo kartzelatik atera behar dutela. Bai, nik ez dakit akatsa den edo jasarpen politikoa den. Nik uste dut zuzenean jasarpen politiko profesionala dela, ezta? Kontuan hartu filtratu zituzten akusazio kakotzartean ipinita hoien artean zegoen, gara egunkarian artikuluak egitea, ordan esango dira, ze akusazio mota da hori, ezta? Hori jasarpen politiko eta profesional badago, nik uste dut. Eta, bueno, gerota parekoago usten ditu Poloniako eta Espainiako gobernuak. Nik uste dut, bi sistema horiek demokraziatik ez daukatela ezer, une honetan, ez da. Ikusiko dugu datozen hilabeteotan, berririk ere datozen Poloniatik gai honekin lotuta. Gai zaldatu behar dugu, egun gutxi barru, helduko delako emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna, eta mugimendu feministak dagoeneko iragarri dituelako, egun horretarako egingo dituen manifestazio eta mobilizazioak, eta gizonei ere, mintzatu zeizkia agerraldian. Emakumeak gaude ia lertzear garrasi batek egan irtetzear. Esan dezakegu sistema heteropatriarkal kapitalista are modu gordinagoan azaleratu zaigula. Esplizituki, inongo lotxari gabe. Jakin badakigu, feministok sortzen dugun olatu bakoitzean, sistemak olatu horiek gelditzeko mekanismoak jartzen dituela martxan. Eta aurten ere ez da gutxiagorako izan. Indarkeria matxistak hartzen dituen beste 11 forma salatzera ere aterako gara kalera. Indarkeria instituzionala, lan esparruan jasaten duguna, etxean jasaten duguna, heteroarautik ateratzearen jasaten duguna, aski da, nazkatuta gaude. Zaren ez dugula ulertzen justizia bakarrik bide penaletik doan zerbait dela, baizik eta testuan gainetik aipatu bezala justizia feminista badela ere guk autodefentsa da gure artean ere ekitzea sarea, gure artean antolatzea eta justizia feministaren ulerkera ere zabaltzearena. Gizonei dagokizuen ardura hartzeko exigitzen dizuegula. Utzi erasotzaile izateari eta konplize izateari. Hartu egoerak eskatzen duen ardura eta erantzukizuna. Azaleko diskurtsoek ez dute balio praktikan ezer ez bada aldatzen.
Hori txatxokoan egindako deialdia, gizonei interpelatuz ere, emakundeko kanpainaren hildo beretik, esan berra, zer iruditzen zaizu Maialen? Aldaketa bat sumatzen da? Oso ondo, bai, eske niri hori da egin behar dana, nik hori uste dut ez, nik ez dut ulertzen nahi bat kanpaina egotia edo azken urteetan egotia, non emakumei ez zaintzeko edo kontuan hartzeko gauzak, horrek ez zetako, segatik egon behar naz nik, hori, ezegatik euki behar dut, ezegatik irten behar naz, hori, kontuan eukita, zer pasa daiteken ala ez. Nire ustez, gizonak konturatu behar die, bere lagunak erasotzaileak baldin badia, edo alako komentarioak, edo alako jarreak eukitzen badituzte, hori gelditu behar duko lukete ez. Gauza da oso zaila dela zure laguna, edo zure anaia, edo zure semea erasotzaile bat izatea, eta oso nire ustez, eta nire inguruan somatzen dut, ez? Oso zaila da bere irudia maitatzen dozulako, ez? Dalako, zure laguna dalako, edo zure anaia, eta hori egitea, edo berarekin esertzea eta esatia ez hau txarto dago zaila dalako, ez daukogulako inolako edo inongo informazio hori horri buruz, ez? Eta hori da beharro duguna, ez? Gizonak, gizonei esatia hori ez dagoela ondo, baina gu bai behar dugu formazio bat, jakiteko zelan gauza horrek enfrenta hau, ez? Carmelo, zuk nola ikusten duzu gaia? Gizona izan da, normalean ikusten dituzu horrelako salaketak, geroz eta gehiago, geroz eta gutxiago, nola ikusten duzu zuk? Salaketa gehiago dira, baina kasuak ere gehiago dira, eta nik uste dut hori dela benetan kezkagarria. Eta kezka horretan sakondu egin behar dugu, gogoetan, batetik eta gero soluzioetan, ez da? Nik uste dut hemen sakon eta ondo eraman behar den debatea dagoela emakumeen da gizonezkoen artean. Eta soluzio bideak behin da berriro aztertu. Begira, orain estatuan dago, eta gobernu Espainiarraren inguruan eztabaida bat ikusi duzue, ezi, lege horren inguruan eta Montero ministroak egindako jokabidean, da bere kontrako eraso ikaragarriak, beste emakumea dalako duerik gabe, eta gainera eskerreko dalako, eraso ikaragarria doazkio komunikabide batzutatik eta eskuinetik eta eskuin muturretik bat egin da. Eta hor dago debate gogor bat, eta debate horretatik atera daiteken ondorio bat da zigorrak eutzi behar zaiola zigorrari, kode penalari, eta zigortzea dela soluzio bat, da hori ezin dela ahuldu, ez da zigor politika. Bueno, niri interesatzen zait, duela 30 urte, Euskal Herriko mugimendu feministan dagoen eztabaida bat sakona eta interesgarria uste dut. Durangon egin ziren 5. jardunaldi feministak, 2019an, eta ordutik ni ari naiz harretaz jarraitzen debate bat nik uste interesgarria eta da justizia feministaren inguruan, hau da. Konzeptu hori hemen ere atera dena, ez da, zer den da nola izan behar duen. Eta nik uste horre axioma bat planteatu zuten, ni bat nator da zigorra gogortzea ez da justizia hobeto egitea. Horrek zer pentsatu ematen dit, ez da, askotan, da Madrileko debatean ere bai, ikusten da eskerretik eta sektore progresistetatik, zigor gehiago tal, da hemen ere, ulergarria da alako gerteara benetan larriak eta inkluso emakumeen heriotzak, ez da, behin da berriro gertatzen direnean agresio matxista horien ondorioz, ez da, ulergarria da, baina ez da soluzio bide bat. Da nik uste hori pentsatu behar dugu, zer egin behar dugu alako gertaera larriak, hiperlarriak eta errudun argiak dituztenak multiplika ez daitezen. Hori da benetako galdera, ez da, non eragin da, zer da justizia kasu honetan. Gau, kode penala, 19. mendetik datorren ideologia baten produktua dena, da batetik norbaitek, gaizkile batek, hori ere izena ere zerbait da, gaizkile batek edo zein arlotan gizartean gaizki egin du, orduan bera zigortu egin behar da, gutxi gora bera egin duen gaizkiaren tamainoko zigor batekin, ez? Agian hori da justiziaren ikuspegi bat, baina asuntoa da horrela konpontzen da, bideratzen da, gaizkile horre zergatik egin du gaizki. Hori lehenengo kontua, ez da, motivazioak, konsiderazioak da zergatiak asko dira. Eskulpatu gabe, baina ulertzeko
nola geldiarazi daiteken gaizkien iturria, ez da? Lehenengo zergatik egin du. Eta hor, prebentzioa. Nik uste dut oso interesgarria da, beste Arantza Urkaregik, eta Maia Zofiak, eta ezagutzen ditudan emakume feministak hemen, ez da? Lanean dabiltzanak planteatzen dituzten galderak lehenengo, ez da? Eta gero soluzioak, zer egin prebentzioa? Nola egin daiteke prebentzioa? Nik uste oso aspaldiko gauza nabarmendua da, batez ere gizonezkoen paradigma aldatu behar dela kultura honetan. Eta ondorioz emakumezkoen ere bai, baina paradigma horiek oso desegokiak dira, eta bagarren mendean, errebisatu behar dira. Bereziki gizonezkoenak, ze hoie dira kasu ia guztietan erasotzaileak, ez da? Hor dago paradigma erratu bat. Eta paradigma horrek alde asko ditu, ez da? Famili tokia, kulturaz gizona nolako izan behar den moldatzen duen kultura erratu bat, eta hori errepikatu egiten da, eta indarra hartzen du, oraingo gaztetan ere ikusten dugu, ez da? Eta gero noski erantzun emakumeen aldetik da gizarte osoaren aldetik. Osea, erantzunkizun nagusia gizonezkoena da, baina gizarte osoarena da arazoa, eta ikusi behar dugu zigortu, baina haratago nola ebitatu horren errepika. Prebentzia batetik, gero bitartekaritza, arazoa dagoenean. Askotan esaten da justizia ez da zigorra, justizia nagusik izan behar da bitartekari lana egin da ikusi biktima nola erreparatu eta zigorra egin duena nola berbideratu, ez da? Eta noski beti biktimaren ikuspegia kontuan hartuta. Egunotan gainera, badaukagu adibide bat herrian, ean, eta harritu gaituena, egunotako kontua da. Ikusi dugu azken astean, ertzainaz bete zaigula herria. Bai kotxeak eta gau osoan egiten eta gero paisanos ere bai. Herri txiki batean dana ikusten da, eta danak ezagutzen dugu elkar. Eta baina benetan bete eta ertzainaz da eskenekin ezer, baina gauza gertatu da hemen. Dalako batean, galderak hemendik, gertatu omen da, emakume bat erasotua izan dena eta bere seme txikia babestu egin dituztela herrian pisu batean. Jode, baina nik diot lehenengo, herritarrok ezin dugu jarrera aktibo bat euki hor. Ezin zaigu informazioa eman da guk geu jarrera aktibo bat euki biktimaren alde eta gero erasotzailea nonbait agertuko baliz prebentzio lan egiteko. Iruditzen zait, hori dela gehiago justiziaren ikuspegi feminista batetik aurrera egitea eta ez errepresio poliziala, poliziak isilean eta beste alde konturatu gara polizia beraiek ere nola ez duten herria eta jentea ezagutzen hasi direla herriko jentea eta jente oso zintzoa euren atzetik eta kontrolatzen eta digo, baina zer zeintzu dauka honek. Orduan, gauza horiek aldaketa sakon bat behar dute, nik uste da justizia feministaren inguruan niretzat oso interesgarria da egiten ari den hausnarketa eta aurrerapena. Gehiago ikusten dut hemen Euskal Herrian, Madrilen baino egia esan. Bai, hildo horretatik ere, komunikabidetatik ere, bada zer esana eta zer hausnartu Alamanadako kasua izan zen agian erakusgarriena, baina nola askotan ere, bi alde ikusten ditugun argi, ez? Erasotua izan denaren izena eta datu pertsonal guztiak ateratzen diren, baina erasotzailearen ez dugu ezer jakiten, ez? Horri buruz. Eta hortaz, komunikabideek gure etika bailandu beharko genuke, ez? Kasu hauetan, Carmelok esan dagoen arira, ni ezagutzen ditut erasotzaile batzuk, ez? Non herriari beldur gehiago dutela poliziei baino, ez? Arrasaten badaukogu oso landuta ez, feminismoa ez, eta badekigu erasotzaile bat baldin badau, erasotzaile hori ez da sartu bihar ez txosnetan, ez da sartu bihar ez tabernetan, ez gaztetxean, ez ebez. Eta hori argi dago, hortaz nik ezagutzen ditut batzuk, jentia esa enteratzia, eta beldur gehiago daukie hori, jentia enteratzea poliziei baino, ez? Niretako niontxe nabila hausnartzen Kote Kabezudoen kasua, dokumental bat atera behar dutela bihar, uste dut, eta bertan izaten zuten biktimak, hitz egiten dute, eta epaileai, epailearen jarrera salatzen dute, eurak bortxatuak izan zirelako, abusuak izan zirelako, baina sentitzen dute epaileak beste bortxaketa bat egin diela, ez?
hortaz, biktimizazio bikoitza sentitzen zutena. Eta hori bai, erakusten dago ez, epaien artean zen olako matxismoa dauen, ez? Eta hori ezin da onartu, ez? Formazioa beharko dute gai hauek lantzeko eta biktimiak ez sufritzeko gehiago, nahiko sufritu dutelako, ere? Hori askotan gertatzen da, ez da, salaketa bate jartzerakoan ere hainbatetan kontatu beharrekoa behin eta berriro, eta gero ezen olako iruzkinak eta jasarpenak ere jasotzen dituzten, epaien aldetik, ertzaintzen aldetik, bai, esan. Bai, hori galderak, epai honek egiten, eta gainera emakumea zen, Perez Asenjo zien bere abizenak ez, eta bera behin eta berriro galdetzen zotzien, eta hau egiten baldin badau, edo zegatik jarraitzen zenuen berarekin izketan, edo zegatik jarraitzen zenuen bere sesio edo argazkilari sesioetan agertzen daka, zien 14, 15 urteko neskatiak ez, hortaz, peio bat ezin dago egin alako galderak, eta ezin dago lan tratatu biktima dien emakume edo neskato batzuei. Bai, nik uste dut, hemen adibidez, lehen jardunaldi feministak aipatu ditut, baina gauzak kuriosoa egin zait, da bat nator gainera, eta oso interesgarria ditzen zait, hausnarketa hauek eraman dituztela, ez duela ez denbora asko, gizarte foro iraunkorrera, ez da? Hor badakizue, batez ere elkarbizitza, etak bere borroka armatua utzi eta disolbatu zenetik eta foro honek lantzen du bereziki ze baldintza behar den euskal gizartean elkarbizitza egoki bat garatzeko, ezta? Eta nik uste hau guztia hor foro horretan sartu dutenez, iruditzen zait, lehen aipatu dut Arantza Urkaregi lan horretan dabil, eta iruditzen zait oso komenigarria eta oso interesgarria, ezta? Planteatzea azken finean nola berrezarri elkarbizitza gaur egun matxismoa eta matxismoaren ondoriozko erasoak multiplikatzen ari direnean, da larriagotu ere egiten, ez da? Iruditzen zait oso foro interesgarria izan daitekela. Egi esan, justizia penala deituak eta justizia sistema honek mesede gutxi egiten dio, arazoaren konponketari, mesede gutxi. Eta gainera metodologia bera ere oso desegokia iruditzen zait, eako adibidea ipini dut azken adibidea, eta nahiko argia da. Lehenago ere ean izan zen beste emakume bat babesa behar zuena eta erasotzailea gainera libre utzi zuten gartzelera joan zen, baina gero libre utzi zuten gutxitara, eta herritarrok jarrera aktibo hartu genuen, eta emakume horrek asko eskertu zuen babes hori. Zu diozu erasotzailea bildur gehiago diola herriari, klaro. Da beste kontu bat importanteagoa agian, biktimak askoz ere babes handiagoa sentitzen du herria implikatzen denean. Orduan nik uste dut herriaren babes hori orain ertzantzak eta daukaten jokabidearen kontrare herriaren babesa bilatu behar dela nik uste dut. Claro, kontuz, hemen badaude muga batzuk, herritarrok ere ikasi behar dugu, babes hori ez dela mendekua lantzea eta berriro ere zigor dinamika berezi batean sartzea, baizik eta bilatu hain justu ere lehenengo biktimaren erreparazioa eta gero arazoaren konponbidea, baina sustraiti bertatik, ez da? Zergaiti jokatzen dute erasotzaileek horrela, zerk bultzatzen du gizonezko bat horrela jokatzera eta inkluso bere bikote izandakoa hiltzera, ez da? Arazoa oso larria da, ez? Eta prebentzioa benetakoa nahi badugu hori aztertu behar dugu sustraitik. Ze gertatzen da hemen? Ze gizon paradigma egiten ari gara gizarte honetan? Nola funtzionatzen dute gizonezkoek kulturalki horraino ailegatzeko, ez da? Hori, gai horiek ez baditugu konpontzen, hau izango da eraso berrien fabrika bat. Nik uste dut. Naiz eta jentea gartzelera eraman, baina hola gertatuko da. Hori serioski aztertu behar dugu. Eztabaida eta erronka guzti hauek mahai gainean helduko da ostiralean emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna, mobilizazioak dagoeneko iragarrita aipatu bezala. Jarraian gaiz aldatuko dugu, parentesi bat egin behar dugu eta drogen inguruan arituko gara, izan ere Deustuko Unibertsitateko Drogea Menpekotasun Institutuak 4 urtean behin egiten duen inkesta kaleratu du eta bertan adierazten du neraben artean droga kontsumoak beheran
noranzko joera duela bai, baina hala ere oraindik ere kontsumo maila altua izaten jarraitzen duela. Gaiari helduko diogu, I Like It elkarteko Mikelekin, bataiaren bestaldean dugulako, I Like It da arrisku murrizketarako droga erabiltzaile eta erabiltzaile hoien elkartea, eguerdion Mikel? Eguerdion. Beno, inkestak eta ikerketak gora eta bera gizartean droga kontsumitzen dela agerikoa da, ez, ukaezina errealitate baten aurrean gaude, eta batzuetan fokoa jartzen da inkesta hauek bezala, ez, kuantitatiboki zenbat diren, asko ala gutxi diren, baina zuek ordea errealitate horri tiraka arrisku murrizketan jartzen duzue fokoa, horretan egiten duzue lan. Nola lantzen duzue gaia? Bai, gure ustez, droga kontsumitzea ala ez autu pertsona da, eta errespetatu behar da. Noski inguruak eragin aukala. Ulertu du, historian zehar beti ondiala drogan kontsumoak, ez? Eta ematen du, errealitate horre zura aldatzeko zantzuik. Orduan guk, beste aldea behiratu baino, ite dugula nolabite arrisku eta gozamenen kudeaketan hartzeu helburu. Horretako ikuste duna ezinbestekoa dela bai hezkuntza eta bai kontzientziazioa zabaltzea jendean artean. Hau da, informazioa edukitzea ulertze dugu ezinbestekoa dela norbaitek kontsumitzea erabakitzekotan ahalik eta modu segurunen dezan. Zer gertatzea, hau droga ilegalen kasun badaola beste aldagai desberdin bat. Egungo droga politikak dela eta erabiltzaileak merkatu betzera jo behar du. Eta orduan ez dakie ze sustantzietan dan erosi dutena. Eta orduan gu ematen zerbitzutako bat informatzeaz eta aholkularitzaz gain da analisi zerbitzua. Erabiltzaileak jakin dezan ze sustantzia kontsumitu behar duen ala ez erabiltzeko, kasuala izango balitz, eta modu segurunan egin dezan, noski. Informazioa ematea da zuen oinarri nagusiena, zen nolako sustantzak diren, zen nolako ondorioak sortu ditzaketen, horrez guztiaz informatzeaz. Noizbait egotzi dizuete zuen lan egiteagatik drogen kontsumoa bultzatzen duzuela? Bueno, bai, noizbait, bai egia esan. Beti daude horrelako, ez? Seksologoak joten dienten eskoleta, sexua, adin txikikoan artean sexua bultzatzea leporatzen dieten bezala, guri ere horrelakoa leporatu izan digute. Baina zorionez, egia esan, eaen horrelako pentsamendua gure pertzepzioaldetik nahiko txikia da. Hau da, guk instituzioekin elkarlana nahiko sendoa eta denbora luzeagoa daukau eta ematu gala jarraituko dula. Aipatu dugu, ezta, informazio ematea dela zuen helburu nagusia, tolerantziaren aukeraz ere ohartarazten duzue drogen gainean, besteak beste, baina farmakoekin ere gertatzen da hori, ezta, opioideekin ikusten ari gara hori batez ere, zera ari da gertatzen? Bai, askotan azkenen uste dugu drogak sustantzia ilegalak bakarrik diela, ez? Askotan, gizarteak dauka ikuspegi bat zer dan droga. Baina droga legalak ere badaude, eta horrek egiteuna da droga legal horiekiko arrisku pertzepzioa txikikoa izatea. Eta zuk esan dezun bezala, badaude zenbait sustantzia legal, non legalak izanik ere badituztela arriskuak, menpekotasuna eta tolerantzia bezala. Opioideen kasua adibidez estatu batutan oso esanguratsua da, baina estatu mailara jote baldin bada, Espainiara adibidez hemen benzodiazepinen kasua ere daukau oso importantea dana. Gertatzea, jende askok azkenen nolabait antsietate maila edo arazo psikologiko horiek medikuan errezetan bitartez, hau da, terapia bitartez baino, farmakologia bitartez bideratzen dituzte, eta askok egun badute menpekotasun bat sustantziekiko, hau da, behaien bizitza normala egiten jarraitu ahal izateko sustantziak hartu behituzke. Eta opioiden kasuan, arazoa ere tolerantzian dakar, nun sustantzia hori, tolerantzia guztiek kasu, sustantzia hori geroz eta gehiago hartu beharra dago, efektuak nabaritu ahal izateko.
Mikel Hernandez, Zainlaketa elkartetik, eskerrik asko gaurkoan informazio guztia emateagatik, hurrengora arte. Mil eskertu egin. Sustantziak ez, izpide, alde batetik farmakoak, alde batetik drogak, baina zen daitezke agian sistema oso baten erantzule edo ondorio direla biak, ez, bien kontsumoa. Bai, nik uste dut hor berizi beharko genukela guk ere, eta zehaztu droga tipoa eta eragina ez da. Niri oso deigarri egiten zait, ia droga konsiderazio soziala ez daukan alkohola bezalako produktu batek nolako edadura duen eta ze goiz hasten den konsumitzen, ez da. Hemen esaten da, droga legala da. Bueno, begira, 18 urtez behetik ez da legala alkoholaren konsumoa, baina hemen inkestak ematen duen datu bat oso interesgarria da, 14 urterekin laurden batek, hau da, hartzen du alkohola. 14 urterekin, da 15 urterekin ia erdiak. Orduan, ikusi hor nolako arazoa dagoen. Zer gertatzen da alkoholarekin? Gizarte honetan, bereziki euskal gizartean aipatzearren, soziabilizazio bitarteko bat bihurtu dela. Botelloiek eta oroar oso goizetik, nerabeek hartzen dute alkohola, iaia sozializazioa egiteko lagungarri bezala, ez da? Eta nik uste horre bihurtzen duela, benetan droga oso kezkagarri bat. Tabakoak beste ezaugarri batzu ditu, ze gainera alkohola gero jarrera violentoak eta laguntzen ditu askotan, eta horre arazo sozial derivatuak daude. Begira ze paradoja batetik sozializazioako hartu eta bestetik arazo sozialen da violentziaren sortzaile da askotan, ez? Hori horrela da konprobatu dugunez. Tabakoaren kasuan oso bestelakoa da, eragina norbanakoaren osasunean oso larria da, baina hau ere oso goizetik, 14-15 urtetatik ikusten denez, konsumoa nahiko goikoa da, ez da goi mailakoa da. Bueno, gero beste droga batzuk, droga de izena merezi izan duten, ohikoak, kanabisetik hasi eta kokaina, anfetamina eta heroina eta berantza doaz nunbait zorionez konsumoan, baina ego dira psikofarmakoak, ez da? Hori ere beste nik uste gizarte honen erretratua dela, nola arazo psikosozialak gorantza doazen eta arazo psikologikoak, psikofarmakoa bihurtzen dira ordezko droga, besteen klasikoen ordezko, ez da? Eta gero, droga propioki ez da konsideratzen, baina bai gaixotasun bat ludopatia ari da edatzen ikaragarri. Makinen bitartez, online ere egiten diren jokoak, eta dirua, eta diruaren jokoaren arriskua hor dago, eta horre dituen ondorio sozial guztiekin, ez da? Nik uste inkesta interesgarria dela, eta benetan urtero begirada bat ematea merezi duela, bai. Droga guztien artean, ez? Aipatu duzu alkohola zen olako pisua daukan gure gizartean, ez? Heldutasunean ere ikusten dugu sozializatzeko zen olako garrantzia duen gure gizartean, gure kulturan, Maialen, zu ez daterako orain utzi diozu ez edateari, eta zen olako egoerak topatu dituzu. Gauzo txartu, ez, gauzia da onjala 20 urte, oza, 20 urte ez, 20 egon alkohola utzi izan dut medikoaren rekomendazioagatik, ez? Bueno, ez dozta esan txartu nahuela, baina komendagarria izango zala, ustea pixka bat, anik pixka bat utzerako esan nahuen guztiz kendukotez. Eta gisa da ez da bela sozializazioaren alternatibarik, ez? Nire lagunekin urteten garin bakoitzean taberna baten egoten gare. Eta hori, herri txikizetan asko gertatzen da. Eta nire lagunak arrasatekoak die, ez? Ez da USB egiteko. Nik konturatzen naz, tabernetan egoten gare, arratzalde guztian, igual, eustegunean dakotzu pintxopote. Hori dela, ikaragarria. Ostiralian bai berdina eta zapatuan ere. Hortaz, zuk esan duzu moduan, ez? Adingabeek, bai, 13-14 urtekin azten die botelloian. Ni gogoratzen naz, ez? Ni txikian izan itzanian, ez? Gaztetxoko bat geneukala, ez? Auzoan. Eta, 16 urterekin ja gaztetxoko horri ez daukozu, baina gaztetxera besta ezin zare sartu, 18 urtera arte ezin dalako sartu bertara, ez? Eta urte horietan droga kontsuma asko igo zen. Droga, baina ez bakarrik marihuana edo cannabis droga, baizik eta droga oso handiak, ez? Nik
akordetan az, ez 16 urterekin ikazbida irafatea, eta nire lagunak eta nire klasekoek kokaina eramatia, ez, eta speed, eta alakoak 16 urterekin. Eta arrasateme bai, heroinaren erabilera asko sustatu izan da, 80ko hamarkadan, 80ko hamarkadan, eta ontxe bai berriro dabilez, eta ez dakitatik gaben artean, imaginetan dut ez, baina oso erraz eskuratzen da alako drogak, ez. Eta hori oso larria da. Benetan interesgarri eruditzen zait, Maialen ematen duzun lekukotasun personala, eta balientea gainera, baina hola da, hori da konstatazioa gehiago, ez da esango nuke geure kulturaren elementu nagusietan hain dugula sustraitua ze askotan ez gara konturatzen. Nik beste esperientzia ikutu personala daukana esango dizut, Bilboko aste nagusia, ez da? Sortzeko alineetan ibili ginen da sortu genuenean, ikusi genuen ze ondorio utzi dugu, hau da, zer da gure ekarpena azken fina, elementurik behinena dira, txosnak eta kalimotxoa. Diozu, jode, osea, dana jaiaren oinarrian gu geuk, esan nahi dut horrela dagoelako gure mentalidadean, tradizionalean gu geuk, ezartzen ditugu alkohola banatzeko eta edatzeko eta zabaltzeko elementu nagusiak, ez? Txosnak, kalimotxoa eta han elkartzea danak sozializazio, oinarrizko sozializazioa jaietan. Hau da, urtean zehar dituzu momenturik kulturenetan, oinarritzen duzu alkoholean, ez da. Da, uste dut benetan hor badugula ere, beste paradigma bat aldatu beharrekoa hori zedala, ez da, gure kulturan, dudarik gabe. Bai, jai harrikoietan ere horrelakoak planteatzen dira, ez jai eredu alternatibo bat, baina azkenean beti ere jausten gara betiko martxan. Oso zaila da, niontxe dauku Santa Masak, ez? Arrasaten eta badaz merkatuak, badaz animaliak, eta bueno, zer egin zenezak, ez? Igual talo bat jan edo, baina kao, eske normalena da, eta edatia, eta oso zaila da, ni ongo zapatuan, nire kuadriakoi esaten notzien, eske zer egingo dugu, ez, taberna batera fan, eta ze daten dozu, tabernan zer daten dozu, tea, eske ez dakit, holan geratzen da, ez urpizka bat, eta jende harritzen da, ez esaten diozunean. De asko, kaban, nire ustez ez, herri guztia pentsatzen dago, aurdu nahuela, eskatzerakoan... Pisuzko arrazoi bat izan da. Bai hori da, eta sin alkohol, eta benetan, sin bat, ani bai, eta zegatik bat, bueno... Gauza bera gertatzen zaite, garagardoa gabe eskatu sin famatua, da jentea begiratzen zaitu, esaten baina zer. Zeu zer dokazu, arazoren bat. Ja, hori da. Normalian edatena ez dagoen jendia ez da faten tabernetara. Ez dagoku beste alternatibarik, ez? Ez nazin bihar, ez naz irten bihar erriko jaile, ez dut uste. Eta beste aldeleko ederra dira jente elkartzeko, eta bar, alako eguraldia egiten duenean batez ere, azte burunetan, ez da? Baina, bai, zerbait sortzaile egin behar dugu elementu horiek zuzentzeko usteo bai. Bueno, minutu gutxi falta dira solasaldia amaintzeko, agian sakonki aztertu behar ez den gai bati helduko diogu, eta aurreko astean, Irulegiko eskuaz hitz egiten aritu ginen, zenolako aurrera pauso izan zen, zenolako aurkikuntza maila, baina bada ere aipatu genuen, hemendik zenolako mertzan naizina aterako da, zenolako objektuak aterako dira, eta dagoeneko badaude kamiseta, badaude elastikoa, badaude taztak, denetari dago, eta hau ere, nola ez, Arantzadiko zuzendaria hartu du ezustean, ikusiko dugu, entzungo dugu, Juantxo Agirre. Txundituta gaude. Ikusi ditagu nola erregistratu dute ardo marka bat, registratu dituzte jateko gauzak, registratu dituzte jantziak, katorrak, belarritakoak, lepokoak, tekin ekonomikoien zati bat behintzat bueltatzea, nola baita ere gure ondarea zaintzeko eta baita ere indusketa arkeologikoak bultzatzeko. Horixe zerrenda luzea, geroz eta luzeagoa ematen duena izango dena egunetik egunera, ez da, baina hortxe ere bestelako gako bat edo bestelako galdera nagusia, zertarako eta norentzat izan beharko luke Irulegiko eskuaren bitartez jasotakoa. Bai, egia da, nik entzundan Euskan Deklarazio hau eta baita ere beste zenbait gauza, Aingeru Epaltzak egin zuen berrian artikulu bat oso polita, honen inguruan lehengunean eskuaren eskutik, eta gero aldiz ikusi dut
Mikel Aranburu artistak Donostian, iduneko bat egin duela oso polita, esan gogoa ematen dit, lortzeko, eta hemen badago elementu kontradiktorio bat, zer egingo dugu, horren kontra jarriko gara, ez dut uste, zergatik, nik uste honek harrotasun zuzen legitimo eta garrantzitsu bat eman digu euskaldun hori, honen aurkikuntza, da gainera irudia berak, ez da hain da berezia irudia eskuaren, hain da sotilea, ez da? Da hain da ederra, gero testuak oraindik ere gainera bere misterio eta kutsua dauka, ez dakigu zehazki zer esaten duen testuak. Orduan, edertasun handi bat dauka eskuak, estetikoa ere, bai, baina zer esanik ez euskaldun ontzat daukan simbolismo indartsu hori, ez da? Orduan, logikoa da, idunekoak, edo txapak, edo zerak, edo ardo bat, bueno, ardoaren parentesi bat egingo du. Baina lehengonean Aingero Ekalzak artikulu horretan ipintzen zuen, oso graziaz gainera eta ironia erabiliz, zer egiten ari diren elastikoak, izerditzekoak, lepokoak, eskomuturrekoak, belarritakoak, pastelak, eta laster esaten zuen bideojokoak, gozokiak eta kuleroak, agian kondoiak ere bai, ez da, egingo dituzte, hori esaten zuen berak, ez da, eta bai, berak ere galdera hau egiten zuen nik egin duena egin behar dugu, horren kontra agertu behar gara. Ez, egia esan Euskaldunon hainbeste behar dugun harrotasun hori eman digu Euskaldun hori, eta gainera beste gauza bat ere, bai, Euskararen kontra daudenen eta euskarofobo hainbeste, ez da, Nafarroan bertan eta estatu osoan, ez da, zenbat euskarofobo agertzen diren. Hoien ernegua ere areagotu egiten du eta horrek postasuna handiago ematen digu guri, ez da? Defensiban jartzen dira. Hainbeste aldiz entzun ditugu, euskera ez da Nafarroako hizkuntza eta zera, eta halako batean non eta Nafarroaren erdi-erdian hori aurkitzea duela 2001 urteko toki batean. Da gainera zer aztertu ondo, asko dauka oraindik ere, ez hizkuntzari zaldetik bakarrik, soziolinguistika, historia, hemen badago zer aztertu. Eta berak esaten zuen gauza bera, Aingero Epaltza, zati bat bintzat Arantzadiri bideratu, ez da? Bai, nik uste hori egin beharko litzatekela. Baina merchandising ere positiboa izan daiteke, onuragarria izan daiteke, berriak atera du lamina bat oso polita, asteburuan, da nik etxean jaipinita daukat, toki egoki batean, da nik uste merchandising ona ere badagola, ez da, eta ondo bideratua, baina zati bat derrigor nik uste, hori egin duten Arantzadi zientzia elkarteari eta inkluso Arangureneko udalari eta bideratzea, nik uste zuzena eta egokia izango litzatekeela bai. Maialen? Bai, bat natorno, Carmelokin. Nire ustez Euskal Herrian daukagu simbolismoenkin ez dakite amodio bat edo alako zerbait ez, badaukagu laburua, ardilatza, gero guzkilore, Carmelo berak, txapa, euskaldikoa eta bestia be bai. Gernika bai. Bai, horregatik ez. Eta nire uste, ni familia guztia Extremadurakoa da ez, eta bertan ez dute jo eskezuek, zuena oso ondo zaintzen duzute ez, guztia gukogu hemen, la Virgen de Guadalupe, eta da super religioso dana, baina ez dauki alako, igual bellota ez, edo hori, baina ez dauki alako nortasuna, edo ez dute hori defendatzen, edo ez dute lortu defendatzen ez, eta gu bai lortu dugu, hortaz, nietako hori oso garrantzitsua da ez, eta bai, ez nekien ardo bat zagoela, ni bakarrik berriak eta Arantzadik batera atara dutena, atara dituzten produktak ezagutzen ditun, eta lortutakoa Arantzadik da, Deldimαδoi eta berriako egunkari bat ateratzen badau, hortaz, orainik ondo dau, gero ikusiko dugu zer nolako enpresak eta zer nolako atarako duten. Bai, alaitasuna dakar, dudarik gabe, eta orduan gauza haue balio dute, ez da? Alaitasun hori elikatzeko herritarren artean. Baina nik enuke nahi, hau da, ebitatu nahiko nuke eskuaren irakurketa orain alako elementu periferikoetan gelditzea merchandising da bar, ez da? Ze irakurketa oraindik sakontzeko daukagu nik uste elementu gehienetan. Eta baita ere historian eta simboloetan, ez da? Pentsazazu zer esan nahi duen, garai hartan, burdinaren garaian, ez da, historia aurrean,
bizi ziren euskaldun horiegan halako herritxo batean, basaburu batean, ez da, bizi zirenak, eta etxearen atean eskegitzea esku bat irekia hola, esku irekia daukan simbologia, eta esku horretan idatzita zerbait ongitorri ematekoan zetorren jendeari, eta lehenengo hitza zorioneko izatea. Zer esan nahi duen? Eta halako batean, badatoz erromatarren legioak ondatu txikitu egiten dute, jendea eraile egingo zituzten asko, eta besteak iesean jarri, ez da. Hau da, horren irakurketa historikoa niretzat oso garrantzitsua. Historia aurretik ere, euskaldunak, erasotuak, beraiek eskua zabalik eta zoriona eskainiz eta aldiz erasotua dira, bai, modu militarrean, basatian, jasartu, hori da gure ondorengo mendeetako historiaren laburpen bat. Eta, begira aldiz orain, kanpotik ze irakurketak egiten diren baskos terroristas eta zera, ez da? Nik uste dut historiaren ikuspuntaren errebizio sakon bat egitera ere bultzatzen gaitula honek. Da, nik irakurketa horiek ere uste dut egin behar ditugula. Asko oraindik ere, jakiteko Irulegiko eskuari buruz, baina dudabarik gure egunerokotasunean txertatuta egongo den simboloa ere izango dela. Eskerrik asko beste den gurean izatagatik hemen utziko dugu, Maialen Ferreira, Carmen Holanda, mila esker, eta ordu bitetik aurrera eguneko albiste nagusiak, orain arte.